Santo Domingo aldapara hurbildu gara entzierro txikia ikusteko eta bizitzeko. Urduriak, beldurra agian ere, baino gogoz eta gozatzeko gogoekin ere. Goazen ikustera. A ber, norekin nago, nola duzu izena? Iradi, Eta Iradi, zer da San Ferminetako gustokoena? erraldoiak, Eta ikusi dituzu aurten ja, joan zara? bai, Eta beldurra ematen dizuete kilikiak? ez, Osea, ausarta zara. Eta badago zerbait esaten diozuna erraldoiei edo kilikiei? Bale. Eta gero zer egingo duzue arratsaldean? A ber, ama, lagundu zer egingo duzue? Zeingo dugu, a ber. Joango gara, birjolastura joango gara. Bai. Bai. Pues guai. Bueno, ondo pasa Iradi. Eta familia. Zuek ere joango zarete arratsaldean? bai, Bale, eta zer egin duzue egun hauetan? Bi egun izan ditugu eta zer egin duzue? A ber. Etorri hona eta egon kaletik. Joli, bueno, planazo, Hemen Hemen egon, ya está. Hau, joan gara zezen plazara ikustera. Bale, entzierroa, ikustera. Gustatu zaizue? Bai, Izan da lehenbiziko aldiak? ez pasen urtean. Bere, bueno, zerbait errepikatzen dena, polita. Disfrutatu familia, vale? Disfrutatu asko. Aio!
Nola duzu izena? Laia. Izei. Eta bikote, zergatik zaudete hemen aldapa honetan, zer dago orain? Orain daude zezen gurpilduna. Bale. Eta korrika egin behar duzu entzierro txiki honetan? Bai. Urtero egiten duzue? Bueno, batzutan etortzen gara eta beste batzutan ez. Bale, eta gustuko duzue? Bai. Eta nola sentitzen zarete orain? Urdurik? Pues, ongi. Eta zu, urduri zaude korrika egiteaz? Bueno. Oi, beldurra, diezu ez ezenei. Pixka bat, bai, ez da? Hombre, naiz eta panpinak izan, niri ematen diate pixka bat beldurra nire atzetik jatea. Eta gero arratsaldean zer egingo duzue? Pues, igual jango gara barraketara. Ala, barraketara, ze guai! Eta tombolara. Hala, planazo, ja duzu arratsaldea beteta, barrakak, tombola, orain hemen, jolin, ba, superondo. Eta zer dago gehien gustatzen zaizuena, San Ferminetatik? Zaila da, ez, aurkeratzea bakarra. Zakitz. Agian barrakak, erraldoiak ere gustatzen zaizkizue? Ez asko. Eta zuri? Ez. Ez, erraldoiak ez zaizkizu gustatzen? Eta barrakak? Bai. Barraka, bai. Barraka dira azierto bat. Bai edo bai, ongi pasako duguan, baietz. Bai. Bueno, ba, disfrutatu eguna eta disfrutatu San Ferminak. Bai, Agur. asko. Y luego vinimos aquí. Estaba la de Tolosa y Suma. No podía la noche.
¿Qué? ¿Nosotros? ¿Seguimos para abajo, jefe? No puede estar quieto. A ver, Sani, su madre que no te la mano. Muchas gracias, tío. Pasa, pasa, vale. ¿Ya se ha acabado? Sí, ya se ha acabado. Bien, mira, ya está. El domingo más. Muy bien. ¿Qué he visto estos días? ¿Ya soy Coto? Madre mía. Izerditan ikusten zaituztet, pixkatxo bat, ezta? Bai, Egin zue korrika entzierro txikian? bai, asko. Asko, osea, atera diren aldi guztietan egin zue korrika. Bai, Eta ber, nola sentitu zarete? Beldurre, zurduri, adrenalina a tope? pixkat urduri, baina... Bai, Eta ze zailtasunak ikusi dituzue, agian jendea edo? jendea erortzen zenean, salto egitea eta hori. Bai, jende asko zegoen. Kasi benetan gertatzen, benetako entzierroan gertatzen den bezala, ezta? Bai, gutxi gora bera bai. Gutxi gora bera, bai. Bai. Eta orain ura, begira, hemen aizpa edo arreba izango da ez, hemen abanikatzen, zuk ere egin duzu korrika? Edo ikusle bezala, gozala. Ikusle bezala. Eta animatzen imaginatzen dut ere. Eta orain zer egingo duzue? Etxera deskansatzera pixka bat eta... Eta Gero arratsaldean beste aldiz igotzera dauna. Bale, gero berriz ere. Ni ere etxera deskansatzera. Eta urtero etortzen zareten zierrora? Hemengoak gara eta gehienetan guztietan egoten gara. Bale, osea, esango zenukete dela zuen momenturik gustokoena edo zein da? Bai, agian bai. Bueno. Ba, disfrutatu San Ferminak eta geratzen diren egunak. Eskerrik asko. Marina, ven. De la mano,
Puede ser. No has corrido ni medio metro y ya va a vestir. ¿Qué te dije el otro día con el calor que hacía? ¿Qué pasa, tío? Ahí va llevando chalecos, estará dentro de la tienda. Nola bizi izan duzu momentu hau? Polita, umeak korrik haude, lehenengo biak aitarekin eta beste biak ume txikiak bakarrik. Eta urtero egiten duzu? Bai, ja, 3 urte noa. Eta ze sentitzen duzu korrika egiteko momentuan? Ilusio polit bat, eta jendeak korri egitea eta zu zenara matea soporta da. Eta ze zailtasunak izan dituzu gaurko egunean? Asko ez, ume bat sartu zait erditik eta gauiak kendu da. Bueno, ba, pozen naiz. Orain izerditan deskantzatu, Bai. zebero handia izan da, eza? Bai, asko. Eta jende asko, eza? Bai. Bueno, ba, ja etxera eramaten dituzu, eza? Lo egitea. Logitera, eta bihar gehiago? Ez, domingo uste... Igandean? Pero bai. Ba, apuntatu, igandean berriz egingo dituzela entzierro txikiak. Mi esker. Venga, jo. Aio. Beroa izan arren jende asko egonda korrika egiten bai txikiak eta bai handiak zailtasun gutxi izan dira, bai agian erorketa txikiren bat, baino orokorrean entzierroak oso ongi joan dira. Hurrengo urtera arte. Aio! Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa dolentzia gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu.